Egelako ikastaro batean fitxategiak kargatzea oso prozedura erraza da. Lehenengo urratsa edizioa aktibatzea da. Dokumentua arrastatu eta ikastaroan nahi den lekura eraman daiteke. Horrela, dokumentua berehala argitaratuko dugu, ezarpen formulariotik pasatu gabe. Ezarpen zehatzagoak egiteko, formularioa ireki beharko dugu. Horretarako, gehitu jarduera edo baliabidea, aukera sakatuko dugu dagokion moduluan. Eta ondoren, baliabideak fitxa. Baliabide hau gogoko gisa markatu dezakegu. Eta nabarmendutakoak izeneko fitxa berri batean agertuko da. Fitxategia baliabidea sakatuko dugu formularioa irekitzeko. Derrigorrezkoa da baliabidearen izena zehaztea. Eremu honetan, gainera, deskribapen bat gehitu dezakegu, eta nahi izanez gero ikastaroaren orrian erakutz dezakegu. Ondoren, fitxategiak gehitzeko eremuan, fitxategiak arrastatu eta askatu egin daitezke, edo fitxategia aukeratu gegelako fitxategi hautatzailea erabiliz. Gehien erabiltzen den aukera ordenagailutik fitxategi bat igotzea da, baina beste aukera batzuk ere badaude. Hala nola zerbitzariko fitxategiak, hau da, zuhaitz bat gure erabiltzaileak irakasle rola duen gainerako ikastaroekin. Azken fitxategiak edo fitxategi pribatuak. Bertatik, eduki karpeta batera sartzen gara, erabiltzailea menutik administratu daitekeena. Irudi libreak, adar eta arloen arabera antolatutako irudi bilduma bat da. Eta, eduki bankuak, H5P jarduera eta eduki interaktiboekin du zerikusia. Lauki hau itxi eta fitxategia arrastatu eta askatzeko aukerara itzuliko gara. Itxura izeneko hurrengo ataleko erakutsi menuan, tamaina, fitxategi mota eta argitalpen data erakusteko aukera ematen duten lauki batzuk daude. Ezarpen horiek egin ondoren, gorde eta itzuli ikastarora sakatu. Baliabideari buruzko informazioa fitxategiaren izenaren ondoan agertzen da. Gainera, luzapen ezaguneko fitxategi bat argitaratzen denean, plataformak ikono espezifiko bat erabiliko du. Horri nagusitik, fitxategi baten izenburua ere alda daiteke. Arkatzaren ikono honen gainean klik eginez eta enter tekla sakatuz. Ikasgela virtual batean fitxategiak argitaratzen direnean, editatzeko eta argitaratzeko baimenak kontuan hartu behar dira. Egile eskubideen mende egon daitezkeen baliabide asko bai daude. Kasu honetan, argitaratzeko lizentzia duten baliabideak erabil ditzakegu. Adibidez, Creative Commons lizentziak edo obra zatiak soilik argitaratu. Nolanahi ere, baliabide bat argitaratu ahal izango dela ziur ez bagaude, baina baliabide hori interneten eskuragarri badago, URL edo besteka bat argitaratzeko aukera erabiliko dugu. Adibidez, gure unibertsitateko liburutegirako esteka jarriko dugu. Formularioak nahitaezko eremu bat du izena eta URL-erako. Azkenik, karpeta bat argitaratzeko aukera ikusiko dugu. Zip bat arrastatu dezakegu, eta zuzenean galdetuko digu deskonprimatu eta karpeta bat sortu nahi dugun. Hemen dugu karpeta hori, baina beste aukera bat da, gure mahai gainean ditugun fitxategiekin karpeta bat sortzea. Kasu horretan, fitxategiak arrastatu daitezke formularioaren eremura, eta ondoren nahiago ditugun ezarpenak egin. Garrantzitsua da nabarmentzea atalak edita daitezkeela, edukiari buruzko azalpen bat emateko. Atal osoak eta horien eduki osoa ere ezaba daitezke. Gainera, atalak gehitu daitezke, adibidez, gehitu gaia, esteka honen gainean sakatuz atal bakoitzaren azpian. Bideo hau amaitu baino lehen, laster menuan zakarrontzia aukera dugula nabarmendu nahi dugu. Ezabatutako baliabideak eta jarduerak 21 eguneko epean berreskuratzeko aukera ematen duena. Elementu bat ezabatu eta berehala zakarrontzian begiratzen badugu, litekeena da oraindik ez ikustea. Prozesu hori minuturo programatutako zeregin baten bidez egiten da. Eta, beraz, laster agertuko da. Eskerrik asko.